sexy kuadrilla, zer moduz zaudete, zer moduz dena? Bueno, ni kardias nago, urduri unkituta. Korrika, hemen da! Aurreko astean, korrikaren abestien inguruko bideoa igo nuen, superpozik nago izan duen erantzunaren gatik. Beraz, mil esker arpidetu zareten guztiei, atsegin dut eman duzuen oiei, iruzkinak utzi dituzuenei, eta ikusi zein partekatu duzuenei. Esan bezala oso urduri nago, unkituta nago, eta kardias nago, ze gaur martxoak 16, korrika Iruñerritik pasako da. Ez da gizuen nola nago goizeko 8etan jeiki naiz, bueno, egia da larun batero jeikitzen naizela goizeko 8etan, baina larun batero ez dut korrika zuzenean jarraitzen, osea, daramat jeiki naizen momentutik, hola ikusten, orrazia eta korrika zuzenean, zer egingo dugu hemen, ez dakizen bat mendeetan, ez mugitzeko moduan, baina gero bai, gero mesedez errezkentzeko moduan. Bueno, sexis, longidatik pasatu da, ez dakit zehazkize hor ez da geri oso zehaz, nahiko atzerapen desente darama, así que ez dakigu ze ordutan pasako den Iruñetik, baina badakigu pasako dela ze Baionara heldu behar du datorren igande honetan ez datorrenean. Eta bueno, hauxe izan da egin dudan orain, lotuko dut hemendikan eta gero egingo dut hemen moñitoa. Arkakusoren moñito mitiko. Bueno, agoitzetik pasa berri da. Mabiak dira gutxi gora bera, ratu batean kolaborazioa daukat. Etxeak jaso dut, labadora bat jarri eta atera dut, lavavajilla jarri dut atera beharko nuke eta hor harrikoan daukadana sartu. Eta bueno, haze eguraldia egiten duen, osea, izango da maravillosoa. Osea, agoitzeko irudiak ikusten hor, aurreskolako umeak, eske, nola ez naiz ba emozionatuko? Bide batez, Iruñerriko jendea joaten dela, ja korrika egitera, osea, aguantatuko dute Iruñerrira arte, eta gero egingo dute Iruñerria osoa. Bueno, kuadrilla, bazkaltzeko unea da. Ordu bat aterriek dira, eske oso goiza, baina 3:30 geratu naiz, kafetxo edo infusio bat edo dena delako hartzeko, eta beraz bazkaltzera. Dilistak indarra hartzeko eta gero proteina puzka bat. Gero korrika egin behar baldin bada, 500 metro baldin bada ere, indarra behar. Eta bueno, obviamente, entzuten da, baina korrika ikusten. Bai, korrika pilo bat bizi dut, bai, korrika maite dut, eta bai, unkitzen naiz, alakoxea naiz. Pres nago ja, eta banoa ja aldezarrerun, geratu naizela, eta jora ikusten, entzuten, eta urduriago jartzen. Akaso esango duzue, Iruñe pasatzen ari zara, bueno, bakoitzak bere frikismoak ditu, eta korrika izango da, ez dakit frikismoa, baina bai, barnetik mugiarazten nauen gauza bat. Eta hori, orduan, urrengoa egongo da mugikorrarekin grabatuta. Beraz, bagoaz? Bueno, horrela goaz, outfit check, badaramat 3.000 Twitcheko kamiseta, zapatillak, hilea azkenean moñitorik ez, betaurrekoak, eta gero hemen riñoneran, badut platanitoa, klinesak, eta kargadore externoan. Ez ditu edala kontatu aste honetan, bideo hau izan behar zuen asteko bloga. Ze pasatu zitzaidan? Ostegunean. Bueno, urgentziaz, aginak endu behar izan zidaten, así que juizioa, ja, kasi ez dut. Erakutsiko nizuek zuloa, baina ikusi nahi duzue. Bueno, egun horretan bertan, erori zitzaidan mugikorra zapla. Mikrofonoa, akau. Orduan, klaro, hasian nintzen honekin grabatzen, eta ez zuen zer ikusi. Osea, ez zuen zentzurik. Orduan, konpontzera eraman nuen, bitartean, pasa nuen egun bat. San Ferminetako mugikorrarekin, ez dakinaren dako, normalean, San Ferminetan, zure mugikor ona ez ostutzeko erabiltzen duzu bat dela, txarragoa, merkeagoa, zure mugikor zaharra. Beraz, imaginatu, ze pazientzia behar izan nuen egun horretan. Baina, bueno, ja, ostiral arratsalderako ja mugikorra berreskuratu nuen eskerrak, eta hori. Eta tira, oraingo plana izango da, orain
Aldezarrean korrika egin. Ez dakit azkenean non hartuko dugun zehazki, uste dut katedral parean hartuko dugula. Eta gero korrika egingo dugu, edo ibili, ze Aldezarrean oso kaleak estuak dira, eta jende asko dagoenez. Baina, bueno, nik korrika egiteko intentzia daukat, Behintzat Labaraino, osea Gaztelu plazaraino. Eta gero ja, uste dut, ordu eta erdi edo 2 ordu beranduago ja pasatzen dela Donibanetik, orain bizi naizen auzotik, eta bertan egingo dut korrika. Gainera ikaslei esan nien bertan egongo nintzela, animatzen den baten bat, ze kriston ilusioa egingo lidake animatzeak, egia esan. Eta horixe, aurten Baraino inenez, baina horrekin kontu bat esan nahiko nizueke, bueno, esan baino galdetu. Eta da, ibilbidea ikusten egon naiz, eta Barainoinen barruan korrika egiten du, osea, hartzen du barruan laboralkutxako langileak. Eta aldiz, Barainoko korrika batzordea, ja da, Barainoindikan ateratzear dagoenean, eta etxabakoitzen, zergatik ez herrian. Norbaitek baldin badaki, mesedez, utz dezala iruzkinetan. Bueno, kuadrilla, bagaude Navarrerian, ja sartu da Aldezarrean, eta gutxi barru, oso gutxi barru iritsiko da udaletxera, udal plazara, ze udaletxera ez da sartuko eraikinean, nik dakidala. Eta, bueno, hemendik joango gara gora. Nor dago urduri? Eta hor jarraitzen du jendea etortzen, osea, pasada bat, Bueno, kuadrilla, lehenengoa eginda, izan da pixka tarrara, ze bapatean gelditzen zen, gero ez, eta gero bapatean atera da Gaztelu plazatik Sarasate eta San Ignacio etorbidera, eta hor eginda zeleroi bat, herriak geratu garela atzen, etortzen nien ikasi, oinetik dutzetik, eta hori, zanik pixka eta aguantatu dut, baina ere nago asko aguantatzeko moduan, lagunek jarraitu dute, eta orain banoa, Laba espaziora, ze hortxe geratu gara. Izan da oso graziosoa, ze estafetatik Gaztelu plazara ateratzeko, bapatean jende guztiak egin du ezkerreruntz, eta berez zuzen jarraitu behar zuen, korrikaren ibilbidea alaztelako. Bapatean esan dugu, atajatuko zuten. Atajatu duenak izan da jendea. Ez dut egin Gaztelu plaza osoa. Baina, grabatu baldin badute, izango zen oso irudi kuriosoa, esan. Bueno, ja prest gaude Donibanen korrikatzeko, hortxe daude Donibaneko peinakoak. Eta, hemen daude lagunak, daudela barrezka. Baina, oso hor Doniban. Eta ez dakit zergatik, gero ez dut aguantatuko ezer. Ematen digute ongi etorria, eskerrik asko!
berria zergoz, bueno, pasatu da ja korrika Iruñetik, bai. Eta, bueno, oraindik gorri nago, baina ez dakit, osea, ez dut ez dira aguantatu, osea, jartzen bagara horrela objetiboki ikusten, baina geratzen da lagunekin korrika egitearekin, eta geratzen naiz ere korrika egiten zaudela, ikuste eta sentitzen nola egiten zaizun txitxipurri, osea, izan da brutala, benetan. Baina hori, orain janzten bukatu eta banoa lagunekin afaltzera, ze ospatu beharra dago. Kaixo ekipo, bueno, hementxe nabil, bideoa editatzen eta konturatu naiz ez nuela bideoa agurtu, beraz, claro, bideoa agurtu behar zen, eta ez dut bideoa amaitu nahi, esan gabe, eta uste dut ikusten dela, bideo hau maitasun bideo bat dela, bai korrikari, baita korrika antolatzen zabiltzaten guztiei, hasita duela denbora desentetik dena lotzen ibili zaretenak, eta baita orain, 10 egun hauetan furgonetetan eta beste hainbat tokitan denak kudeatzen ari zaretenak, baina bueno, ezin dut ahaztu ez, hor oraitxo bertan, Kastejondik Tuterara doazen momentu honetan, furgonetetan zaudeten guztiei, gidariei, ahotsa mikrotik uzten duzuen horiei, eta nola ez, ezin ditut ahaztu eta ezin zaituzte eta ahaztu, momentuan, segunduan zer gertatzen den kontatu, eta erakusten diguzuen kazetari guztiei. Denak garelako korrika, eta bueno, hemendikan nire mirespen osoa eta nire besarka handiena zuentzako Baionarako bide honetan geratzen den bide luze honetan, ezakit animo bezala, edo behintzat espero dut bideoa ikusten baduzue edo ikusi baduzue momenturen batean ongi pasatu izana, eta horixe. Hementxe utziko dugu bideoa, bakizue beti bezala, gustatu baldin bazaizue like eman, eta asko gustatuko litzaidake jakitea nola bizi duzue zuek ere korrika, non korrika egin duzuen, non korrika egingo duzuen, eta horixe. Beraz, iruzkinetan utzi, eta datorren igandean beste bideo berri batekin, hementxe egongo gara, Arkakusoren kanalean, atxaldeko 7 eta 19. Datorren igandera arte, aio!